WhatsApp. Irudi, bideo, eo bestelako bitxikerin bat bideli nahi baldin badiguzue, gogoratu gure telefonoa, Xavier. Galartzak zekik hori erki. Artu ondo nik bakarrik esetet eta hau memoriz. 6-0 bost, zazpi, zazpi, behatzi, bost, lau, zera. Hora ingoan, bai. Bueno, bost bideo aukeratu ditugu, zuek bidaletako lau eta Xavierrek erakutsiko diguna. Az gaitezen, zuek bidealitakoekin. Tuterako Xantik bidealitako bideoa. Bizitza hontan lagunok, lagun maiteok. Gauza arriskutsu asko dago. Arriskutsua da adibidez, ez dakit, digestio engabe bainatzea. Bai. Otxotxegunean hernania jutea. O baita, O goizeko lautan, bat hernazun horkitxako batekin ligatzea. Ez dakizu, zeinekin? Auskalo, zeinekin jekitzen zea, zeinen ondo jekitzen zea, no ez natzen zean. Argia pisteanen. Bai. Hor izaten die, trampagadeko tabernak, argia ondo piztuta, hor ez dago trampaik. Baina, hilun... Hilunetan ez eiz ibiltzen. Hor du horietan, askotan buruko argia, faiatzen dik. Ni hor duetan lo itzaten ez, normalen. Bueno, ba, horiek bezain arriskutsua da, kotxea, parkin baten, aparkatzea. Gehi esango, zenbait tokitan aparkatzea baino, kalestikoek, ez, ondo esango jatu. Zesan nahi dut, galtza. Gehi esango dut. Zenbait tokitan afaltzea jutea baino. Donostin afaltzea, merkeko batetze zenbait tokitan parkin, zenbait parkin eta kotxe. Zer, izango da. Gue jaungoiko izketako doaina banatu zuenean, hau kakainean egon untzeoen. Bueno, hoxe, galesti ateatzea da, parkinetan kotxe ustea. Bai. Toma platzak esango ikusiatik. Ikusiko alde. Prezio alde batea utzita. Zenbait kotxek, joera berezia izate behar parkinetan eta, aneten dien, zutabekina, paneta ondo gira. Iurtzeko joera, bai. Iurtzi. Hortaz, asko daki, lehen aipatu deun, tuterako Xanti famatuak. Baina, bazio palekua. Xanti! Baina. Eta hoin zein bierdi? Oainatzea, lasai. Oain pixkate inspezionatu zen. Oain, atea iregi. Eta kotxeak atzera gabai etzegin. Ai, ba, dios. Nola atzeaka, nola ingo, ba, atzeaka. Ikusikok, bazia. Oino! Bueno, bien. Parkinak aldezti xamar artea zei, bai. Bai, esan. Bai, horreko bezian. Donostia faltza egutea. Iruñako Josunek bidalitako bideo hauen. Iten dian apostuekin ere kontu ondile izan behar da. Esateateako, urrengo bideoan agertzen denari, euro bat agindu diote, putzu batea salto egin eta bere burua zipristintzea gatik. Da, arriskua zin da, apostua galtzea. Ez, arriskua beste bat. Hor, zipristin du? Iep. Bueno, bai jatorrak lagunak, bai simpatikoa. Bai, lagunak, hortako, Urtarrilen, kiroldegik bete-bete eta egoten dira. Gero pixkanaka guztu egiten dira. Bai, urte hasierekin batea, jende apuntatu egiten da, baina kirola da, eta gogorra da oso. Eta bere lauzten diote, han ginasiora jutei eta... Bai, zenbatek eta zenbatek, eusio te zituen bizikleta estatikoa, eta korreteko zinta, eta zenbeste zigarro elektroniko ere, denak ja trastero zedek, otxaila iatzeko denak trasteroa, denak erabat aztuta. Bueno, a ber, baina, nahi bezue, zigarro elektronikoa bota, bizi estatika danak bota, baina lasterka egiteko zinta ez bota, ez saldu, ez eraman trastelekua. Beste erabilera bat, eman diezaioko zue, lasterka iteko zintari. Mendaroko oianak, biali dugu bideoa. Ikusi! Tren! Oso, na!
Ona. Ona. Oye, txaski soilek jateko ta. Habilidade behar txena horrek. Bueno, Erneniko amaiak bidali egun beste bideo bat, korritxeko zinta hona izaten menda, argaltzeko, iztarrak ipurdik eta gora mantentzeko, oain argaltzeko beste metodo batzuk badaude. Ikusi bestela! Horrek ez dira, galdu beharri. Igual hori irutze zaikiri, eh? Betxu. Hor bat, aspiradorak indaulako. Aspiradorak? Bai. Kendu! Onda! Aspiradoria. Anuntzio. Suction, Dyson, top! Yes! Ehar aspiradora, Carmen Sevillak, folklorikak antzeko sistema bat erabiltzen zuen lepoko ximurak eta gentzeko. Ara? Zinta islantea, gazte zin, lepazo. Bai, ze, xante. Bai, hori, xante zin, tere. Hola, eusbildu, eta gero hemen. Atzen kakapila, egin, txak, azala egin eta. Zinta amerikana, o zintan palmeo, eta konbat. Are, zaukan, azal guztia egin, igual, ez zara, korapillo bare, bai, igual. Bueno, a ver, kontuz, hau blokexek esango zizuen, kontuz garabiarekin, kontuz gruakin. Bueno, gruakin baino, ua manejatzen duenakin. Bilboko edortak, bidali dugu bidea. Antxe, gruista. Jak, haida, jartzen kotxea betokin. Lak. Horain. Harri. Bale. Ondo. Azaina inde. Azaina inde, eh? Mamba. You have to be kidding me. Oh, eharra indik. Are you kidding me, esan dio, are you kidding me, zen prometan ahi aiz. Zer, esate ahi aiz, hau gertatu alda, izan egor besta lehen morriz dago. Hemen txibatzeko, hor besta lehen dago. Bueno, ez da, inbesteko berz, kotxea kateatuta kitxo. Ba, jazako izuko esatiko hain. Bueno, onaino, zuek bidalitako bideok, bideo dargazki gehiago, bidali nahi baldin baizkiu zue, onartzen bakia, galartza. 6-0, bost, zazpi, zazpi, behatzi, bost, lau, zero telefonora. Da, dizueguk, benetan estimatzen ditugula, bidali beldurri gabe. Bueno, Xavier, ta, ze bideo bidali behar digukik? Beazak, ze hori? Hemen txediat, gaurkoa, prest. Kiek? Estilo propio, adik, eh? Tak. Hau, ezkontzaren baterako edo ari du prestatzen. Ondo, eh? Bilo bat, zin marrazki egiten, ze, aidak. Ize? Aia, aia nahi kasuik egiten. Claro, aia nahi. Ona. Gu atxan tankera hartze zua. Paulinokin guin ibilitako, ahi guai. Gu atxan tankera hartze zua. Epa! Epa! Buru atxetik. Vale. Hola. Hore, xai, grupon jarrizak. Bilo bat gizarra joa, gero bat traumatizatu eta utzi ditu aitonak. Traumatizatu? Oiek ez dira errekuperatuko. Aitxona ebeiratu, berri horren, aitxona ebeiratu, earki, earki. Hor txikia baina zarra nagetzeu kasu egitea. Txikitako ze hori izapen dauzkaztu dezuek eta... Nahazte zan. Paka gutxi, bat ez du baina dantze, earki. Humore pixka bat behar izaten du eta ez dago gaizki. Eta humorea zuek ere bidaltzen diguzue, guganatzen duzue. WhatsApp bidez bidalitako bideo eta irudien bitartez, eta segi beldurri gabe bidaltzen.